Kaixo, masa magnitudea pixkat berezia da. Ez dugu nahastu behar pisuarekin, ze pisua aldatu egiten da alturaren arabera. Nik baldin badut hemen kilo bateko harri bat, joaten banaiz Everestera desberdin pisatzen du, gutxiago pisatzen du. Eta joaten banaiz ilargira, oraindik ere gutxiago. Eta espazioan, ia ez du pisurik izango, baina masa izaten jarraitzen du. Eta masa hortarako neurtzen dugu horrela. Berez kilogramoa da unitate esanguratsua, baina guk erabiliko duguna izango da gramoa? Orduan, gramoa 10 aldiz handiagoa, dekagramoa, 100 aldiz handiagoa, hektogramoa, eta 1000 aldiz handiagoa, kilogramoa. Eta txikiagoak beti bezala. Dezigramoa 10 aldiz txikiagoa, zentigramoa 100 aldiz txikiagoa, eta miligramoa 1000 aldiz txikiagoa. Eta zer gertatzen da kilogramoa baino handiagoekin? Kilogramoa baldin bada bat, 10 kilogramo dira miliagramo bat, hola idazten da, MAG. Gero, kintal metriko bat, diala 100 kilo, hola idazten da, Q batekin, eta tona metrikoa, 1000 kilo. 271,2 zentigramo. Zenbat gramo dira? Zentigramotik gramotara bat, bi ezkerrera. Orduan komak egingo du, bat, bi ezkerrera. Gelditzen da, 2,612. Adibidez, 0,27 kilogramo, nun gaude hemen. Ta joan behar dugu gramotara, bat, bi, hiru eskubira. Orduan, koma, bat, bi, hiru. 270. Hiru mugitu dugulako. Batuketa bat dugu hemen. Orduan ditugu 2 kilogramo eta 5 dekagramo, gehi 153,2 gramo. Orduan, batuketa egiteko modu konplexutik sinplera pasa behar dugu, orduan hau hartuko dugu eta erabiliko dugu hau? 2 kilogramo, 2 kilogramo, 5 dekagramo. Eta nola pasa behar dugun kilogramotara biak, hori eskatzen digutelako, lehenengo egingo duguna da batuketa bat, gramotan eta gero pasatuko dugu. Orduan, jarriko dugu 0 eta hemen beste 0 bat, eta ditugu gramoak, orduan, 2050 gramo gehi 153,2 gramo. Guztira, 2, 3, 10, 2, 2. Hau dira gramoak. 2403 gramo. Orduan, kilogramotara pasatzeko, barkatu hemen koma bi, ahaztu zait, koma zenbat mugitu behar da? Gramotik kilogramotara bat, bi, hiru, koma bat, bi, hiru, gelditzen zaigu, bi koma bi mila eta hogeita hamabi kilogramo. Hori izango litzake ariketa. Eta azkena ditugu tona eta kintalekin. Eta galdetzen dute, kenketa honen emaitza, ez? Zenbat kilogramo diran. Hemen dugu biderketa bat. Orduan lehenengo biderketa egingo dugu. 5 bider bat koma bost. Orduan, bat koma bost bider bost, zazpi koma bost. Orduan ditugu 0,zortzi tona ken zazpi koma bost kintal. Lehenengo zein beharko du biak pasa kilogramotara. Orduan, tonatik kilogramotara bat, bi, hiru. Orduan, koma, bat, bi, hiru, zortziehun kilogramo. Ken, kintalak bat, bi, koma, bi mugitzen da. Bat, bi, orduan, zazpiehun eta berrogeita hamar kilogramo. Eta zenbat ematen du? 50 kilogramo. Eta honekin bukatuko genuke masa. Beste bat arte, agur!